Aforoak mugatuta ezin izan ditugu gonbidatu aurreko udal gobernuko hautetsi guztiak ere. Haiek abiatutako proiektua, inbertsioa da hau. Haien bulkada, konpromiso, alegina, esfortzurik gabe, ez ginateke gaur hemen izango. Bultzada eta konpromiso itzela haiek zabaldutako bidean jarraitu dugu lanean guk. Askok eta askok esan deun hitza dela gaur eta egia da, azkenean inaugurazio egunare etorri dela. Eharki gogoan dakat 2011an udaletxea sartu nintzanean, orduan guri aurrekoek ere egindako lana irikitzea, inauguratzea tokatzen zitzaigun, potxonea iriki gendun. Eta, hasiera hartan eragile guztikin errondak eta egin nitunean, eharki gogoan dakat nola nesate ziguten, ez? Urruna gure txanda izangoa ba. Eta etzian urte errexak tokatu, 2011 hartan, eta urrengo hori luzatu zen. Baina, guk ere udal gobernutikan garbi gendun Zumartek eskatzezula, behartzula, herri honek behartzula musika eskola egokiago bat behintzat. Eraikina. Gogoan dut, udalak eta arkitektuak lehen aldiz proiektua erakutsi ziguten eguna. Egurrezko maketatxo bat ere bazuten, bere zuet txikikin. Aze proiektua. Inoiz imaginatu genezakena 3 bider gainditzen duena. Bihotzetik egina, barruan bizitutakoarekin sortua, eta orain guztiok gozatzeko pentsatua. Eskerrik asko Sagarnatarrei beren diseinua gurekin pentsatu egitearren. Herriari zuen lanaren opari ederrenetakoa egin diozuela pentsatzen dut.